2017ko urritik Ni denetan okerrena erakusketa ikusgai dago Iruñean. Oteiza Museoak, Nafarroako Museoak eta Uharte Arte Garaikiderako Zentroak elkarlanean egindako izen bereko proiektuaren barne. Gaur Oskia Ugarte dugu gurekin, Uharte Zentruko zuzendaria proiektua edo ekimenari buruzko xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon, Oskia. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi, eskerrik asko. Bueno, hemen saloan erreportaitxo bat eman genuen proiektu honen barne egindako erresidentzia bati buruz, baina ikusi ez dutenentzat eta asko zabalagoa den proiektu bat denez ez, azaldu guzu zeri buruzkoa den. Bai, bueno, Ni denetan okerrena proiektua Nafarroko gobernuak museo sailetik antolatzen duen proiektu bat da. Gero hitz egingo dugu igual zenolako elkarlana den, baina hasieratik Fernando Pérez Gómez zuzendari orokorra esan zuen 3 zentroen arteko elkarlan bat nahi zuela. Orduan, agian Nafarroan behar gehiena dagoen alorra igual feminismoa jorratzea da, horregatik hasi zen hortik lana. Eta, bueno, zeri, bai, feminismoa hori da gaia ez, baina feminismotik haratago ez, eta... Bai, enkargoa agian Maite Garbaiori egiterakoan emakumei buruzko erakusketa baten ideia zegoen, ez, oinarrian, baina Maite Garbaio ikerlariak, berak eman dio pixka bat, buelta bat haratago eraman du, eta lortu du ez izatea Nafarroako emakume artisten erakusketa bat, baizik eta Nafarroako emakume artisten artean, haien lanen artean, edo haien lanekin lortu duena da transfeminismoak jorratzen dituen hainbat gai jorratzea. Zer da transfeminismoa? Bai, bueno, jakintza hegemoniko edo patriarkadoaren jakintzetatik geratzen den guztia zentrora ekartzea edo berdiratzea, bai? Edo fokoa jartzea beste toki batzuetan. Eta orduan zein da proiektuaren helburu nagusia edo helburuak? Bai, hasiera batean elkarlan hori sustatzea eta kasu honetan, zekaro elkarlan hau berriro errepikatuko da datorren urteetan, segurazki, baino kasu honetan Nafarroko artisten bidez, arte garaikideak lantzen dituen gaiak erakustea ez, gizarteari. Eta zein esango zenuke dira bere berezitasunak? Gehien bat nik uste dut lan egiteko modua dela berezia. Inoiz ez delako egin olako elkarlan bat, bai? Beti museo guztiak eta artea lantzen dugun zentro guztiak gure kabuz lan egin izan dugu, baina halako benetazko elkarlan bat ez da inoiz gertatu, bai? Eman dugu urte terdi edo gai honetan lan egiten, Nafarroako museoak gehiago, aurretik egin baizuen Celia Martinekin reflexión inflexión erakusketa, pixka bat hau aurreratu nahian, bai? Eta lan egiteko modu berezi hau, ez, oso feminista dena, modu berean, elkarlana, ez, leku bat denak ados jarri bergarena, eta, bueno, nik uste dut hori igual berezitasun handiena dena. Eta Ni denetan okerrena zergaitik izenburu hori? Sor Juana Inés de la Cruzen esaldi bat da, berak idatzi zituen eskutitzetan agertzen den esaldi famatu bat da, bai, badago ere pelikula bat, izenburu horrekin, oso zaharra dena, eta bai, orain erakusketa hau Maiteke aukeratu zuen, Maite Garbaiok aukeratu zuen esaldi hori eskutitza horretatik aterata. Noiz eta nola hasi zineten proiektuarekin? Izango zen 2016aren urrian edo azaroan lehenengo bilerak, baina ja hor Nafarroako museoak ja bazuen aurreratua lan txiki bat, haiek konturatu ziren haien erakusketan, iraunkorrean, ez zegoela ez da emakume bat erakusketa horretan, ez? Eta, konturatu zirenean, esan zuten, egingo dugu autokritika bat, Celia Martinekin egin zuten, eta aipatu dudan erakusketa hori izan zen, reflexión inflexión, aztertzen pixka bat, ze nola landu den, ez? Emakume artisten lanak edo nola erakutsi diren, edo nola ez diren erakutsi hobesan da. Eta zer aurkituko dugu erakusketan? Bai, 3 gune ezberdin ditu, Nafarroako museoa, Oteiza museoa eta Uharte Arte Garaikideko Zentruan. Uharten gehien bat
Maite Garbaiok egin duena da gure programazioa komisariatu. Ze guk erakusketa, normalean erakusketa erakusketa ez dugu, bai badugu espazio bat, habitazion duena izena, eta hor artista edo artista talde bat gustatzen zaigu leku hori uztea, eta haiek egiten dituzten prozesuak erakustea asteburuetan, bai? Orduan, hor bai erakusgai izan direla, baina gehien bat izan ditugu ekitaldiak bai, edo, eta ekimenak. Eta Nafarroako museoan, eta Oteiza museoan, bai, hori erakusteketa normalagoak dira, arruntagoak. Orduan, erresidentziak, laboratorioak edo horrelakoak egin dira. Bai, hori da, gehien bat gure zentroan, besteetan ere ez, Oteiza museoak adibidez Itziar Okarizekin laborategi bat egin du, edo Nafarroko museoan hitzaldi oso interesgarriak ziklo oso politu bat egin dute, baina gurean gehien bat ekintzak izan dira residentziak, jornada batzuk, ikerketarako jornada batzuk, edo aperitifak egiten dugun ekitaldi hori. Orduan alde batetik artistekin lan eginda eta gero publikorako ere ekintzak antolatu. Bai, hori da. Gehien bat Maitek proposatzen duena baita, Maite Garbaiok proposatu duena proiektu honetan izan da ohiko erakusketa moduetatik aurrerago joatea edo haratago joatea, ez? Ez bakarrik artelanak erakustea, baizik eta adibidez performance bat ikusteko aukera izatea, edo performance hori nola landu duten artistek aurretik baita, ez? Orduan, aukera hori oso, nik uste dut oso erabilgarria dela jendeari arte benetazko prozesu artistikoak hurbiltzeko. Eta performantzeak ere egin dira. Bai, Nafarroko musean egin dira, uste dut bi izan direla edo gehiago, bi behintzat bai, eta horietako bat, Ugarte zentroan egon ziren habitazion espazioan lantzen hilabete batez, eta bukatu zutenean Nafarroko musean egin zuten. Bueno, etzen performance bat ola, baina aktibazio bat egin zuten publikoa parte hartzen zuena. Orduan, formatu ezberdineko obrak landu dira. Bai, hori da. Performancetik, igual tradizionala den marrazkietaraino, ez? Adibidez, Francis Bartolotziren marrazki bat ere erakusgai daude Nafarroko museoan. Eta ere, fanzineak egin dira, ez? Baita, bai, hori, baita Maitek planteatzen duena da, ohikoak diren artelanetatik aurrerago ere joatea, ez? Ez geratzea kuadro batean edo eskultura batean baitzik eta performancea aztertzea, zergatik ez material grafikoa, fanzinea bezala, bai, pixka bat haratago joatea. Bideoartea eta... Baita, hori da, bai. Igual, ohikoagoak diren disiplina horiek errazago ulertzen dira, ez? Bueno, bideoartea nahiko sartuta dugu, baina baita hori, beste disiplina batzuk igual ez duten hain harreman zuzena artearekin, ez? Eta artistek zuten obrak ziren edo ekoizpena sustatu da? Ba, denetarik badago ekoiztuta zegoen lana, baina baita sustatu da ekoizpena, bai. Nik uste dut, ez dut esango Nafarroan lehenengo aldiz, ez zadola izango, baina ez da ohikoa lan egiteko modu hau. Nafarroan ez da ohikoa, beste tokietan oso gutxi egia da. Baina nik uste dut oso urratsa handia eman dela kasu honetan artistaren profesionalizatzerako, bai? Artista horrek benetan egiten duen lana bere profesioa izan alizateko, ez? Gero, obra guztiak bilduko dituen liburu bat ere aterako da, ez? Bai, liburu hori ez bikoitza, baina bai bi gauza sartuko dira proiektu hau, ni denetan okerrena, baina baita Celia Martinek Nafarroko museoan egindako beste erakusketa hori, bai, reflexión inflexión. Sartuko dira bi proiektuak, Nafarroko museoak egindako proiektu hori pixka bat hazia izan delako. Artistei dagokienez orduan denak emakumeak. Bai, bueno ez, barkatu, ez da egia. Egon dira, adibidez, Jorge Oteizaren pieza bat erakutsi da, Oteiza museoan, edo gurean lan egiten egon da Txalo Tolosa, Laidazkonarekin, bueno, gizonak ere sartu dira hor, bai. Baina beti esan dudana, helburu horrekin, ez? Emakumeek ekoizten duten artea zeharremana daukan, ez? Gaur egun egiten diren gogoeta edo pentsamenduekin. Eta adibidez, Jorge Oteiza, aspaldiko obra, ez? Pentsatzen dut. Bai, ekoiztu berria ez da izango, ez, bai. Bere gurutzea
berak diseinatu zuen Altzuzako hilerrian jartzeko zera gurutzea, ez? Eta da oso gurutze berezia, bi gurutze dira, bat aitziarrendako, bere emaztearendako, eta beste bat berarentzako, baino besoa, zeharkako besoa bakarra da. Orduan, bueno, oso gurutze berezia da, bai. Eta nongoak dira artistak? Nafarrokoak, hori bai. Bertako artistak, edo bertan lan egiten ari direnak, edo bai, baina Nafarroako prozesu artistikoak eta ekoizpen artistikoak eta komunitate artistiko horrekin harremana daukaten artistak, bai. Bueno, hau elkarlan hori egiten den hiru museoen artean egiten den lehendabiziko aldia izan da. Bai, hau normalean ez dira halako elkarlanak egin. Esan nahi dut, elkarlana izan da benetazkoa, ze guztiok ez bakarrik proiektu bat ordaindu dugula, baizik eta guztion artean sortu dugun proiektu bat. Lan egiteko modua izan da oso berezia, oso zentro oso ezberdinak gara hiruak, eta hiru zentroien artean adostu behar izan ditugu gauza pilo bat, ez? Horretarako askotan tokatzen zaizu onartzea besteen interesak ere zureak egin behar dituzula, ez? Nik uste dut hori baino feministagorik ez dagoela. Bueno, baina etorkizunean horrelako proiektuak egiten jarraituko duzuela, esan duzu ere? Bai, horrela da. Datorren urterako ja hasiko gara orain prestatzen, eta ikusiko dugu gai oraindik ez dakigu ongi, ideian hitzak daude, baina bai, hasiko gara ja zehazten, eta 2018an ez, baina 2019an izango da. Bai. Eta nahiz eta oso museo ezberdinak izan, azkenean ere bakoitzak bere garatu du bere, ez? Hori da, bai. Pentsa, bi museoak, ez? Nafarroko museoa eta Oteiza museoa, erakusketa klasiko bat egin dezakete, eta haien programazioan ongi hartu dute, baina gure kasuan etzen arraza, guk ez ditugu erakusketakola egiten orduan, gure kasuan egin dena, baita nik uste dut oso ariketa berezia izan dela, ez? Ez komisari hautza ez izatea artelan batzuk aukeratu eta erakutsi, baizik eta nola artelan horiek nola sortu diren edo nola diren prozesu artistikoak benetan praktikatzea, ez? Eta etorkizunari begira orduan ja ideiak dituzue hor, honi buruzkoa egingo dugu. Oraindik ere ez gara hasi lanean, gaude, bukatu behar dugu oraindik proiektu hau, eta oraindik ez gara hasi benetan gaiak aztertzen, baina bai, bakoitza izango ditugula, ez, gureak. Edukiari bueltatuz, transfeminismoa eta bar, zergatik da garrantzitsua horrelako proiektuak edo gaiak lantzea? Bai, nik uste dut arte garaikidearekin lan egiten dugun zentruok egin behar dugula lan hau. Gure helburuetako bat izan behar du jendearengan haien gogoetak piztea edo, ez? Eta gaur egun dauden debateak eta eztabaidak pixka bat hartzea, ez? Pertsonak ikusterakoan artelan bat edo ezakit artelan bat ez zergatik, baino entzuterakoan artista bat hizketan edo ikusterakoan artista bat lanean piztu behar ditugu, ez? Kontzientzia horiek. Bai, pentsatzea, ez? Bai, hori da, eragitea, jendeak kritikoagoa izatea, jendeak izatea, ez, jakitea edo pentsatzea zerbaiti buruz, ez? Eta zein esango zenuke dela emakumea edo ez gizonezkoa den pertsonaren egoera artean? Oso zaila. Pentsa nik aipatu dudan datu horrekin Nafarroko museoan erakusketa iraunkorran ez zituzten emakumeen artelanik. Aurrera pauso asko egin behar dira, ez bakarrik artean, baizik eta baita artean, bai? Eta nik uste dut oso alor polita dela, esan bezala artean, garaiko artean, konkretuki, gaur egun dauden eztabaida horiek guztiak lantzen direlako. Otsailera arte egongo da ikusgai, ez, erakusketa? Hori da, bai. Otsailaren 4ean guk bukatzen dugu, uste dut denok bukatzen dugula otsailaren 4ean, eta, bai, animatzen dut jendea, benetan oso aukera polita dela, bai. Gertu dagoenez, otsaila amaiera, ze nolako balorazioa egiten duzue Uarte Zentrutik? Uarte Zentruan oso pozik gaude egin dugunarekin. Alde batetik lortu dugulako, ez, Uarte Zentrotik urritik ona emakume pilo bat lan egitean.
pilo bat, eta horrek posten gaitu pilo bat, ez? Nafarroko artista eta ez Nafarrokoak ere ze mexikar bat izan dugu, Murtziako beste bat, bueno, izan ditugu hainbat artista lanean, baina emakumea guztiak, eta feminismoak lantzen dituen gai asko lantzen. Orduan, bueno, guretzat pozizugarria izan da. Eta beste aldetik horrek izan duen islada baita publikoarengan oso polita izan da baita, ez? Jendean nola hurbildu den, aperitifetara, habitazionera, edo egin ditugun, edo ikerketa ekitaldietara horietara ere, pues, oso harrera polita izan da. Eta artistak aukeratzerakoan, hori adibidez zertan oinarritzen da edo... Komisariak? Bai. Bai, bueno, berak egin duena da Nafarroan dagoen komunitate artistiko horretan murgiltzea, ez? Eta ikustea ze artistak lan egiten duten. Eta egiten duena Maitek da proposatu artista horiei kasu guztietan, ez? Ba zeuden batzuk ja lana ekoiztua zutela, feminismoa lantzen dutelako, ez? Baina beste batzuei egin duena da proposatu, bai? Erronka berri bat agian, ez? Gure kasuan adibidez aukeratu dituenean gure erresidentziarako artistak, fantzinerak, bueno, fantzinerak bai badutela halako jarrera bat, bai, ofizialak ez diren artelanak ekoiztearekin, baina Maitek eman dio beste buelta bat, ez, pixka bat. Bueno, birgogoratzeko non eta noiz arte disfrutatu dezakegu erakusketan? Nafarroako museoan, Oteiza museoan eta Uharteko arte garaikideko zentroan. Gure kasuan asteburutan bakarrik irekitzen dugu, bai? Bueno, ba ez dizu denbora gehiagorik kenduko, eskia, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta espero dugu hasi den eta orain arte joan den bezain ongi amaitzea. Espero dugu bai, eskerrik asko. Horrengo arte.